Ezin sinistu, ezta? Bueno, ez dakit, momentuz bizi dira. Saioa, adi, barnati bintari bat. Edo. Hago gotxu beste gara eta egoa ja. Boplakera. Ez, gero... Bai, Sorogainen, bai, aterpean. Ez, Garralde inguruan. Ez, baina Garralde inguruan badagoz Sorogain izeneko landatxo bat, eta aterpea bai. Garralde inguruan da, Osperrin inguruan. Eta gero jarraitzen dugu handik Iriberri, gero Abodi, Belagua eta Sorreotza. Hori. Hori zait mito bat ez da. Baina zerrekin ja enamoratuta eta ala non, tío? Bilbo, Basauri... Basauri? Nafarra, bera? Eta... Binapar ditugu. Natali, Baigorrikoa. Besteak, Iputxi pare bat eta gero besteak denak Bizkaitarrak. Hasi katalana. Barkatu. Barkatu. Bai. Bueno. Caldo un peto. Natarik bai?
A ver, un poquito por favor, agarra las vías. Patas por casco, venga. Ay, qué bonita. Seguro un día. Ay, no. Te das mucho. Hor bai. Venía a la montaña. Onda tortella.